krisian den Europa bat, mineta kontra esan, aulki-zaulki bete zaigu, norbaitek salba dezan, gure begien zain dauden, zenbait mugata ertzan. Enator egia handin, ta zurrunen defentsan, kaixo Gasteiz nahi alduzu, gure hitzetan etzan, kantatu egin nahi dugu, eta aldela esan, kantatu egin nahi dugu, eta aldela esan. Leitzara etorri da gaurkoan hitzetik hortzera. Txapelketa nagusia bertara iritsi ez den arren, bertako doinuak badabiltza txapelketan. Saioren entzuten den bertsolari txapelketa nagusiaren jakunda sintonia sortu du Nerea Arbiti musikari nafarrak. Musikaren arkeologo definizioa topatu dugu Nerearen izenarekin batera. Musikari geruzak erauzten dizkio, eta ondoren geruzaz geruza sortzen ditu kanta berriak. Nerea musikari bezala definitu zaitugu, baina zuk nun kokatzen duzu zure burua, zure artean? Bai, ni musikari, azkenen musikari izateak arlo asko hartzen ditu, ez? Ez da bakarra ezakit abestea edo interpretatzea, baizik erakustea, zuzentzea, gauza asko, baina orokorren musikari bezala ongi da, bai. Musika arkeologoa, zer esan nahi du horrek? Bai, hori atera zen elkarrizketa baten, ikertu biak intzin elkarrizketa baten, eta nik kontatzen nahi nintzen pixko bat nire pelikula eta berari etorri zitzaion imagin hori. Negi esan oso polite da. Da pixko bat hori ez, bilaketa, niri interesatzen zaitena da ikastea. Eta bilatzea, eta gauz berrik ezautzea, eta... Ikaskuntza prozesu horretan, esan dezako musika beltzean edo ere egon zarela, edo bintzat bat zaudela, zer da? Hor badago tradizio bat, mantendu dena, ez, eta nola evoluzionatu duen musika horrek ez, mantenduz esentzi bat, ez, eta hori oso interesgarri izan da beti niretzako. Baina zer da musika beltzetik, atentzio gehien eman dizuna? Evoluzio bat egon du da hor, eta beraiek mantendu du, beraien ez dakit esentzie, sustraiek, ez dakit nola deitu, ez? Hizkuntza bat, egiteko era bat, ez? Hori da pixko bat nik faltan botatzen du nahi. Baina atentzioa deitzen ditena edo aztertu nahi izan dutena da nola pasatu den hori dena, ez? Eta nola indezaket nik hori, baina nire rekurtso, nire hizkuntza, nire musika, nire izaerakin, ez? Zuk nola lotuko zenituzke bai musika beltza eta bai euskal musika, badago loturarik bien artean? Ja, zita tradizioa ikusten horreitzen naiz kobet aitunun lehenengo aldiz, esan nula, blusa euskalduna da. Badaude hainbat nota aldatzen diena eta koinziditzen duena, eta euskal tradizioan da hori blusean ere ematen da, ez? Improvisazioa, euskal musikan ematen du ez, Osa, improvisazioa da gauz bat beltza, jasa eta hola erlazionatzen da, ez? Baina euskal mundun badao txalaparta, improvisazio bat da, ez? Panderoa jotzerakoan improvisatu egiten da azkenen, badauzkezu ritmo batzuk, baina gero improvisatzen aiza. Eta bertsolaritza, ez? Improvisazio bat da. Hor joe bada holako lotura adibidea handi bat, ez? Improvisazioan. Txapelketa nagusia final aurreko fasean sartuko da datorren astean. 2 itzuli izango ditu fase honek. Lehen itzuliko saioak datozen 4 larunbatetan jokatuko dira. Elizondon, Donibane Garazin, Irunen eta Durangon. 24 bertsolari ariko dira lehian, eta hauetatik 18 pasako dira bigarren itzulira. Elizondo, Donibane Loitzune, Garazi, Irun, Durango. Nik uste dut bat, 2, 3, 4, egon daudela. Ez da posible. Atxe! Idoia! Zure hemen? Nolatan?
Asteburuan ez dagoen saiorik eta deskonektatzera etorren ez. Bai, ez izaten ari da. Emozioen dantza bat, ez da? Espero dut bertsolariek, gai jartzaileak eta epaileek deskantsurako tarte bat izango dutela, zeren txapelketa gero eta zailagoa jartzen ari da, Ja, baina hori da txapelketa nagusia. Bueno, baina batzuk usten dute dela oso erresa, gaia bota, gero beraiek kantatu, gero eseri, kantatu, eseri, ez da? Nik usten dut, neurtuko nieke, ez da, bihotz taupadak, bertsoa botatzen ari direnean. Eunera errez iritsiko lirateke. Berreunera ere bai, Nik uste dut lehenengo errebizio mediku bat edo egin behar dela, Feliz Zubie kontratatuta dukazue. Garrantzitsua da. Bai, egia beharko lukete deskantxu bat beraiek ere. Bai, deskantxu oso garrantzitsua da. Zer, 8 nagusi batera iristea eta ondo egitea, horrek ematen dizu izugarrizko ziurtasuna, eta beina ondo hasita oso zaila daia saioa okertzea. Aitor eta Maialen ikasturte honetan unibertsitate ikasketak hasi dituzten 2 ikasle zarete. Aitor, Maialen pozik doa egunero, ilusioz, zu berriz usteko tantzara. Filosofia ikasketekin egin gendun apustua. Buru irekitzen ari zarela da zuk daukazun juzkua. Niretzat da galera huts bat hau da bizi injustua. Desilusio bikoitza baita, ilusio zapuztua. Platon ez dugu hain platoniko, ta Descartes galerako. Aste hartetan, ostegunetan, erezkera aterako. Ilusioa ja galdu dezu, dena gure kalterako. Aitor hori bagenekien, onaino etortzerako. Eta orduan zuk zertarako egiten duzu bisita. Kafetegia aski duzula ote zaude iritzita. Ikasten dugu logika pixkat ta enpresaren etika. Askoz gehiago ikasliteke, begi biak irekita. Herri txikian bizi naizetan, gure unibertsitatean. Zenbat jende eta zenbat histori, estereotipo pakean. Egia esan zen nahi dezu ba nere ontatik esatean. Ni pixkanaka sortzen ari naiz nere identitatea. Kafetegian kaina batzuk ta sudur gainean eulia. Egiaz ere zuk sortu duzu identitate solia. Nik betirako utzi behar dut kampuseko itzulia. Baina mantendu gurako nuke gure kafetertulia.
Noski kafea eta tertulia, ez nituzke nahi aparten. Bihur dezagun gure ikasgela, auditorio eta parken. Egun berriek, kurtso berriek, beti sorpresa dakarten. Gutxienean aguantazazu, abendu bukaera arte. Eta zortziko txikian gauza politak erentzun dira, ez? Orain arte. Bai, egila da. Ze zortziko txikia da, ariketa oso exigentea. Eta gaizki ateratzen denean ezakita zapore gazia geratzen zait pixka bat, ezta? Ze zortziko txikia da publikoak ondo pasatzeko, baina baita ere bertsolaria estutzeko ere. Zuek, Nerea eta Agin, lankideak zarete. Nerea, Aginek azken 5 urteetan kandela kopuru bera jartzen du bere urtebetetze pastelean. Orain arte ez ikusiarena egin baduzu ere, gaur zerbait esatea, erabaki duzu. Bizitzan zahartzea, ez da misterio, baina zu horrek jartzen, baitzaitu serio, 20 kandela jarriz, zabiltza propio, bazure aurpegiak, beste zerbait dio, bazure aurpegiak, beste zerbait dio. Erlatiboak dira, urteak, egunak, batzuk gogorrak dira, besteak legunak, aurpegiaz zer dio, gaur nere lagunak, inoiz pastelik ere, ekartze ez dunak, inoiz pastelik ere, ekartze ez dunak. Gozo gintzarik ez dut, ekarri oi klaro, diabetia baitut, gerozta gorago, nik 40ko langa, jadadetik garo, ta sentitzen aiz inoiz, baino gazteago, ta sentitzen aiz inoiz, baino gazteago. Gazte sentizatezke, nigatik bizitzan ni ere horrelaxe, ibilioi nintzan, naizta kejatzen zeran, diabeti gisan pastela probatzian, ez du kejik izan pastela probatzean, ez du kejik izan. Sakarina zulakon, egin det aproba, azukrea bazuen, enago gustora ezpazera pasatzen, 20tikan gora etzara iritsiko, jubilaziora etzara iritsiko, jubilaziora. Iritsiko bazina, ojala, ojala, uste det Pedro Sánchez, pentsatzen aidala urteak luzatzea, eta berehala pentsatze aldezuzu,
helduko zerala, pentsatze aldezuzu, helduko zerala. Iñaki aurra eta Xabat gurasoa zarete. Iñaki, etxean telebista ikusteko denbora tartea oso mugatua duzu. Gauez jaikitzen zaren aldiro, Xabat zure aita, telebista ikusten atzematen duzu. Gaurkoan ere bai. Etxean nere aita, nere arerio, telebista txarra da, diozta serio, nik kaso egiten dut, txintxo demonio, baina horrek zuretzat ez aldu balio. Larai, laralai, lararai, ez aldu balio. Lotan egoten zara, oe barrenean, tani telebistara zuzenean, ez alduen balio galdetu denean, entendituko duzu heltzen zarenean. Larai, lararai, lararai, heltzen zarenean. Tonto gera zaitezke, tanik kaso tira, baino zuk Pike Messi, baita ere Shakira, baloia behatz baten, gira eta bira, tazu mundua balitz bezala begira. Larai, lararai, lararai, bezala begira. Mundu hontan naizela, horren viajero, baina jarri nahi nauzu galderekin ero. Orain galderanik egin behar dizut edo, zertara esnatzen zara gauero, gauero. Larai, lararai, lararai, gauero, gauero. Banik ere pentsatu izan dut askotan, ze bestela hain goxo egoten naiz lotan. Baino zure jeikita horregotekotan, ea ze kirol mota dagon ordu hortan. Larai, laralai, laralai, dagon ordu hortan. Errugbia ikusten dut, batetik bestera, tazu esnatzen zara ura edatera. Zuetzaitut bultzatzen hemen etzatera, ni bezelakoa ez zaitezen atera. Larai, lararai, lararai, zaitezen atera. Ideia eta puntu erantzunak zeiru itzen. Bueno, ikaragarria. Hori da paratxutean salto egitea bezala, Salto txiribuelta bikoitza, eta izu, puntua jarri, eta da, bota egiten dute. Eta honako badau nahi egokitu zaizun puntuen gaia, suteak. Ta lehenengo puntua,
Landalur asko dago, zuak kiskalita. Guztia sasiz lepo, baitago jarrita, naizta baserritarrei maiz egin kritika, haiek egiten dute langintza polita. Behar adina zaintzen aldugu mendia. Ez esan da Aitor nezake egia, sasitza haundi batek hartu du erdia, eta hortik handator gure miseria. Hauxe duzu gaia, online bideo jokoak. Eta hau da lehen puntua. Lagunekin batera partida berean. Jolasten hasten gara roboten legean. Moda horixe dago gaur gure mendean, elkarrekin bai baina bakoitza berean. Bigarrena, tamainan aritzea ez da gauza txarra. Baina pantailak luza oidu atzaparra, aztu arte zein den zuk duzun biharra, uste dut badugula hausnartu beharra. Maialen, hauze duzu gaia. Plastikoa. Supermerkatuetan dena plastikoa. Itxasoan badela ez dugu mitoa, gero entzuten dugu beti betikoa. Arrainta gizakia denean itoa. Itxasoak ditugu goraino beteta, eta ez dugu jartzen nahikoa arreta. Itxasoan omen da kriston metaketa, egunero ahaztu egiten da eta. Hauxe duzu Asier kantatzeko gaia, irratia. Autoan sartu eta irratia lagun. Hiru errege maiakin askotan naiz jardun. Bertako ahots denak nik ditut ezagun. Premizkoa da eta hau zaindu dezagun. Batzuek albisteak, besteek musika. Joseina hor dabil mikroak jantzita. Eguerditan eiten du ark bere bisita.
baina zuzen dabilen ziur ez dakit pa. Nerea, tradizioa, musika urbanoa eta improvisazioa uztartzen dituzu. Azkenen dena da komunikatzeko bide bat, ez? Eta zerbaiten parte izateko eta hor parte hartzeko bide bat, ez? Hor elkartzen die denak. Jo, batzutan ulertzen da estilo bezala edo, ez? Baina hortik aratago joaten baldin baza, azkenen denak dauke zentzue pixko bat elkarrekin, denak dauke zentzi berdine. Zuk adiz nola definituko zenuke tradizioa? Eske tradizioa da bizirik daun zerbait. Ikusi beharren atzera, esan zer da tradizioa eta gure aurrekoek ze egiten zuen hori behiratu beharren, ez dakit. Lehen adibidez, lehenoko diskotekak garai baten zen harto jorra, ez? Leitzeko ingurutxoa egiten zen, ez? Eta hor dantzatzen zen eta zen ligatzeko ingurutxoa. Azkenen hori aldatzen joaten da gure beharretara, ez? Eta egungo bizimodura. Eta improvisazioa ere lehen aipatu dugu asko erabiltzen duzu zure sorkuntza lanetan, nola definituko zenuke zuk improvisazioa? Beti daude arau batzuk. Ada improvisazio librea, bakarrekin dezakezona, ez? Zui baten mendi batera, edo ez, eta improvisatzen dozo libreki. Egunero ikenduna ere bai improvisazioa da. Baina gero bai badaude arau batzuk. Jaseko estandar baten, da harmonia bat, eta gero harmonia horren gainean improvisaketa bat behar da. Eta segun eta ze estilotan edo ze garaietan era batera edo bestera ikentzen, ez? Modernoarekin lotu dezakegu, baina aipatu ez ere tradizioa badela modernitatearen parte. Askotan talka egiten duten bi kontzeptu bezala dauzkagu, baina esan daiteke ere osagarri direla. Karo, ulertzen bali oso tradizioa zerbait gaur egungo bezala, ez? Eta aldatzen din kontzeptu bat bezala, elkarrekin dizte. Beti daude elkarrekin. Tradizioa modernoa da, ez? Ze desberdintasun eta ze berdintasun egon daitezke musikaren improvisazioan eta bertsogintzaren improvisazioan. Oso ezberdinek die, baina azkenen gauz bera da ere, bai. Da ariketa bat, eta dauzkezo lege batzuk. Bertsolaritzan daukezo melodia bat, errima bat, doinu bat, errima bat, eta gai bat, ez? Gehienetan bapatekoa izaten da, ez? Eta hori da, ariketa hor sortu behar duzu. Abesterakoan, nire kasun gutxinez izango zen alderantziz. Nik ja badauket hitza, nik hitza ez dut asmatzen. Izaten da, hitza izan eta hitzetik melodia asmatzea. Badakizu jendeak esaten duela 10ko txikia kendu egin behar dela? Bai? Bai, hori esaten dute. Nahikoa dela 8ko txikilarekin, baina ze usten du jende horrek? Bai, badakigu puntu bat gehiago daukala, baina ariketa horrek egon behar du. Hurrengo fasean ez dago? Ja, baina 6 puntuko motzean egin behar dutelako. Ja, bai. Egia da, arrazoi duzu. 10ko txikia, 10ko txikia da. Noski. Ondo? Ba, oso. Manes eta Miren, bikotea zarete. Urteak dira, batera bizi, eta 2 umeren guraso zaretela. Manes, Mirenek esan dizu, eskondu beharko zenuketela. Azeran hasi ginen, oean jolasten, eta bukatu dugu, bikote bat azten, elkar bizitzan gabiltz, laurok elkar ezten, zergatik hasi hori paperera jeisten,
Barka baina ez diot zentzurik ikusten. Barka baina ez diot zentzurik ikusten. Ez aztu erentziak, aztu bimukizu, kontu ez da naizela, biharraren izu, bodorrio galanta, nahi dut nik jakizu, nere ilusioa beti izan da aizu, denek dakit eta zuk ere badakizu. Denek dakit eta zuk ere badakizu. Beraz bodorrioak nolako morboa, ta itxuraz senarra zure atzetik doa, flipatuta naukazu, ordoa gogoa, boda bat aldarera, guk biok igoa, nundago zure aura alternatiboa, nundago zure aura alternatiboa. Alternatiba joan zen hipotekarekin, ordaintzen gabiltzata nere sosarekin, bodorrioa nahi dut konga kabarekin, ze ikusiko zaitudan nahiko nuke jakin, biziontan atorra plantxatuarekin, biziontan atorra plantxatuarekin. Imanol, 16 urteko semea eta Mantxi aita zarete. Imanol, zu herriko antzerki taldean zabiltza. Eta gaur, Mantxi aitak errandizu berak ere antzerki taldean parte hartu nahi duela. Nik antzerkia beti izan dut gustuko, ta zu zinen ikusle, ta nire lekuko, ez zaitut eduki nahi aita aingertuko, ta ja pentsatzen nuen zahartu orduko, bertxotaz etzinela inoiz nekatuko, bertxotaz etzinela inoiz nekatuko. Zu ikustera joan naiz, bertxotik bertxora, zu aitzarena egiten nolako ganora, gero untxiarena bera eta gora, nik ere egin nahi dut ordea afroga, zure artista sena nondik handator ba, zure artista sena nondik handator ba. Bada edukiko dut, igual zure partez, baina azken aldian, enabil aldrebez, nire lagun kuadrilla, egin dut hor berez, apuntatzen bazara honetan mesedez,
Insersoko taldean apuntatu zaitez, Insersoko taldean apuntatu zaitez. Ola hitz egiterik ez dut pasinesten, obran hasi nahi nuke, naizen hori ezten, zertarako inserson, askenetan azken, utzi idazu zure lagunez nahasten, haiekin jardun nahi dut, gidoia ikasten, haiekin jardun nahi dut, gidoia ikasten. Aita ulertzen ditu zure gurariak, baina ezin ditugu egin mirariak, gure gidoiak dira bastante lodiak, zuri azten zaizkizu zure historiak, ta ez dizu ematen jada memoriak, ta ez dizu ematen jada memoriak. Irudikatu nauzu ahulta pendizan, baina argi egingo dut neure izar printzan, Shakespeare degu gaurko obra ezagun bizitzan, ta bertara joango naiz neuk desio gixan, orain zeuk aukeratu izan edo ez izan, orain zeuk aukeratu izan edo ez izan. Ideia eta ganbarako ariketak ze iruditu? Jo, ez dakit nola esan baina. Ez dakit, bertsolariak istorio kantatzaile bihurtzen diren une magiko hori, gai entzun, 3 bertso pentsatu, istorio bat sortu, egituratu, detaileak eman, arrazoiak, nahiko lukete idazle batek baino gehiago olako abilezia izan, Eta zer moduz daramazu izenarena, kartzela ganbara? Bueno, nik usan dut barneratu dudala, hori, ja kartzela ganbara dala, edo ganbara kartzela dala, edo bueno, bakarkako oso onak entzuten ari garela iruditzen zait. Ez duz uste? Bai, egia da. Men pixka bat gorago. Hor. Medikuaren konsultatik irten berri zara. Telefonoa sakelatik atera duzu. Ekografia bat neukan, itzordutzat enkarguan, ta emaginak hartu nau, ekografo bat karguan, begia mugatzen zuen, pantailaren esparruan, pantailaren esparruan, tani galdezka marruan. Ba ez daukat taupadarik, ta erori naiz amarruan, eta ez da kapaz izan jartzeko nire larruan, ta ez dakit pertsonarik baden bataren barruan, baden bataren barruan, jartzeko nere larruan.
Orain jada bidira izan ditugun galerak, empatia ta zentzuak agertu dizkio grebak, gorputzera mugatuta zetozen bere galderak, zetozen bere galderak, eta galdetzeko erak. Umetokiak ez daki, kabibilakatzen ziegak, asko doaz bidean ta, agortuz doaz aukerak, esan dit gaztea zara, etorriko da beste bat, etorriko da beste bat, agortzen doaz aukera. Zure egoera orain arte ezkutuan mantendu duzu. Gaur laguntza eskatu beharrean zaude. Negarrez harrapatzen nau, egunaren lehen txampak, tonelada bat tristura, pisatzen du oeko mantak, kalera irten orduko, dardar baten dauzkat hankak, baja ere eskatuko dut. Nireak ez dira plantak, nireak ez dira plantak. Joan talde terapira, agindu dit barne kautak, eta gelara sartu naiz, bixi bioztaupak, nire buru aurkeztu dut, jarraituz bertako pautak, kaixo aitorri zena dut, ta depresioa daukat, kaixo aitorri zena dut, ta depresioa daukat. Orain arte eskutatzen, zentratu dut nire ala, baina sentitzen naiz estu, lurra ez da hain zabala. Psikiatrak igarriko aldit, nire osasun mentala pitzatuta dagoela. Depresioa dudala, depresioa dudala. Gaur arte gorde naiz sator, bat lur azpian bezala, baina osasun mentala ez da gero gai asala. Talde hontan bilatzen dut, norbaitek ulernazala,
ta konplizitate keinu bat egin diezadala, ta konplizitate keinu bat egin diezadala. Nire azuk egin duzu 18. txapelketa nagusiko sintonia. Nola hartu zenuen proposamen hori? Hasiera baten ilusio handikin. Eta horti gutxira, minutu gutxira, jaurduritasuna handikin ere bai. Erronka hortatik nola hasi zinen eta zein izan da sormen prozesua? Hor biztu zitzaien zerbait hartu nunen txakuna. Jo, hau igual indateke txalaparta erritmo batekin. Ez izatea lauko neurrian dena, ez? Orduan zen txakun, txakun, txakun da, txakun, txakun da, txakun. Eta hor, biztu zitzaien zerbait ez, ikusi nun zela txakun, txakun, txakun da, 7 pultxo, txakun, txakun da, txakun. Eta 6 pultxo. Osea, ez txakunaren silabak, baizik eta azpian dauden silabak. Orduan zen 7-6, ez? 8 txikia. Eta esan, bueno, hor bada nondik hasi, ez? Horreri txaloak, gero horren gainen pentsatu nun, joan itzen pixko bat kapak sortzen. Panderoa nola jo daiteke ez lauko neurrian izan da, ez takataka, ez mozte ezberdin batzuk. Idea zen itea 3 minututako abesti bat eta 20 segunduko korte bat. Orduan, matematika izan duzen. 3 minutu, 20 segundu, 7-6, lau aldiz, 20 segundutan sartzen baldin badotz, ez? Nola jarri behar dut metronomoa, horrek 20 segundu irauteko. Orduan, 20 segundu estruktura bat, 8ko txiki bat, eta hori da 9 aldiz pasatzen dena. Hasierakoa ja bukaeran azalduko den berdine da, orduan, ziklikoki ere bai, errepikatu ziteken zerbait izango zen. Melodia berez, hau haide zar batetik heldu da. Tabarabara, tabarabara, da. Tarairara, larararara, yarararara, irara. Ez? Basa haide bat da. Aurreneko aldiz haitzen dozonen, hau dena ez da ulertzen, ez? Nola dien blokek eta azkenen beti berdine pasatzen da. Beti azpian berdine dao. Nera, galdetu behar nizunzuk nola irudikatzen duzu bertsolariak holtzara sintonia entzun bitartean doazenean eta bai publikoak ere? Alde batetik bai iruditzen zait, haitzen denen txak, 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 ez? Hori dela dei bat. Jo, gero bai daukena da, sintonia bat errepikatuko da askotan. Orduan, lehenengo aldiz haituko dozo gauz bat, baina hainbeste kapa eta hainbeste ahots ezberdin azaldu eta desagertzen dienez, aldiro entzungo dozo gauz berri bat. Eta bertsolariek nola biziko duen, ni pentsatzen dut urduri jarriko duen, ez? Bihurtuko da melodia bat, pixko bat pizten diona, ez? Urduritasun puntu hori, ez? Nera, eta gaur egun zertan zabiltzazu? Sintonia egin duzu eta orain zer daukazu esku artean? Gauz asko eta gauz gutxi. Bai, sintonia honeri esker lurpekariak berriz hasi gaur lanean, pixko bat, bai. Eta nik uste dut hori proiektu oso potentea da nire bizin, ez? Nera, zorte honena, zure proiektuekin, talen, aipatu ezun bezala etengabeko bilaketa horrekin. Bale, eskerrik asko. Ederra da, ez? Bersolari ateratzen denean, eta nik gogoan dut ezakitze urtetakoa den, baina bertxoka, ez? Nintako sintonia izan mira derregordez divertidua. Osa, porque akordanaz, Gipuzkoako baten, ez dakit, 2005, puede ser, ez dakit. Zala, olako, murtzagoen guk bat lotzen gan Piratas del Caribeko, osa, tipo, oso, tensoa moda. Eta emuten dutzu beste zera, baina gero askotan, xilaban eta, osa, munduana, txaloka sintoniakin, eta ez dakit, eta betetan dela zerbait superdivertidua. Txapelketa nagusikorik ez egaren nuke. Eskoletakoak bai, xilabakoa urtain itzez berdina izan delako eta nazkatu ere egin ginelako. Sintonia horrekin, ez den gogoratzen garaia egiten olako zea, geostik, entzuteak ematen du olako zea, baina momentu hartan
ez etzian musikak alako egiten. Garai bateko doinuakin sortutako sintoniak edo ni gustatu izan dut zaizkit, egin izan du txapelketetan, eta, bueno, gustagarria da. Nik ez diot arreta hondirik jartzen, sintoniari, baina egia da, txapelketa zaudenean eta etxerita eta entzutu duzunean esatuzula, ostra. Zionatu egiten hau bertsolari bezala, itxaroten zaudenean, sartzeko, ez? Eta sintonia jartzen dizutenean eta pasillo hori egin behar dizunean eszenario gaineraino. Eta uste dut, bertsolari moduen, kantauko baren hau gorrota izango naukela, baina gustatzen jat letra daukienien sintoniek. Eta izaten da, tensioa askatuteko momentu bet. Horre, venga, animoak emon elkarreri, ja bagoaz, da, venga. A ver, si gu espektakulora goiaz. Elizondoko baztan pilotalekuak hartuko du aurtengo txapelketa nagusiko finala aurrekoetako lehenengo itzuliko lehenengo saioa. Baztan pilotalekua bertsozaleen topaleku izan da txapelketa desberdinetan. 2013an 5. finala aurrekoa jokatu zen eta 1.000 entzule elkartu ziren. Unai Iturriagak irabazi zuen saioa eta finalerako txartela eskuratu zuen. Hemen Iturriagak ganbaran kantatutako 2. bertsoa. Zure buruari hitza eman zenion azkeneko aldia izango zela. Berriro gertatu da. Ze pixu gutxi azkenerako adiktu baten berbetan norkote daki noizari naizen gezurretan ta benetan. Batzuk diote alakoxea nintzela jada umetan. Behar bada itzaki hori izan dut, beti aurrean, beti bertan. Sendatu nintzen ustez sendatu, ta berriz herrira bueltan. Lengo lagunak, lengo txokoak, denak lengo tabernetan. Bide zuzena hartu nuenean, marrak bakarrik ertzetan, berbak zein errez, galdu oi diren, hautsaren bihurgunetan. Ara, nire kotxaren mezu bat? Idoia, bi gauza. Bat, Xabier Ramoniza daukazu pantaiako fonda, eta bi personal coacha daukazu. Zer nahi zu pantailan jartzia, nire senarran argazkia edo zer? Bai, txapelketarako egon bertzea motibatuta, egon bertzea, konzentratuta, eta psikologikoki prestatuta egon behar da, eta nik coach batekin lan egiten dut. Eta, nahi duzu nirekin bidali didan meditazioa egin? Bale. Bai? Bai, ondo etorriko zen. Venga. Aitu, Atua naza. Nire badakizu zaude oso saturatutak, zer daukazu burua, dena, betetak, bertso txapelketa nagusikoa. Zu zaude obsesionatutak, zu momentu ontan izte dezu begira eta etortze dizu burua Xabier Ramoniza aurpegia. Jarrita daukazu salba pantailazeko eta dena. Zu momentu ontan inberezuna da, atuan naza, eta bota. Eta
Etoreko dizu burua bertsolaritzako gauza, ziko zea pentsatzen bertso txapelketa nagusi da, trena bezala Euskal Herri osoa gurutzatze duna. Etoreko dizu burua kartzelako lana hori da, ganbarako lana izen aldaketa inute. Baina zu bakarrin bere, zu gauza da. Atuan naza, eta bota. Primeran ez da? Bai. Asko lagundu digu. Bai. Uste baietz, ni oso horrela gatuta nago hain.